Oraingoan zuzenean hasiko gara iaia hitzaldiarekin, hasi baino lehen hori bai, hemen atzean duzue aurten hitzaina mintzon izango ditugun hitzaldiak. Gaurkoan Urtzi Urrutiko Etxearen aurkezpen hitzaldia edo izango dugu, eta egia esan horretarako plazer handia eta aukera handia izango dugu bere ekarpenak eta entzuteko. Eta, badakizue, hilabeteko 3. asteazkenero izaten dugu hizkuntza bat, eta saiatzen gara hizkuntza horretako errealitatea ona Gasteizera eta ona Oihan Eder Euskararen Etxera hurbiltzen. Orduan, pixkat labur esateko urriak 18 denak 7etan dira, Frisiera, Durk Gorterrekin. Durk Gorter mundu mailako ikerrari famatua da, eta uste dute aukera bikaina dela hemen entzutea, hori bai, hitzaldi hori gaztelaniaz izango da. Azaroak 15 Esperantoa batzuk dagoeneko protestatu duzue, esan ez dela hizkuntza gutxitua, eta hizkuntza gutxituen aurkako agentetzat ere ikusi daitekeela, baina aldi berean interesgarria iruditzen zitzaigun eztabaidan sartzea, eta ikustea beste alternatiba bat ere badela inglesari kasu honetan, eta beste hizkuntza egitura bat irez. Horren ondoren urtarrian Zini hizkuntza Miren Lazkano eta Ainitze Laskoreinekin, Otsaiako 21 horratzean dugun Maialen Sobrinok kasu bira aurkeztuko digu. Orduan, eskerrik asko onartzeatik eta eskerrik asko gaur ere etortzeagatik. Eta azkenengo biak, martxoako 21 Kokamera, Amazonaseko hizkuntza bat, eta hau Roberto Aguanarik egingo digu, eta bukatzeko apirilak 18an Estatu Batuetako Txeroki ere hizkuntza. Labur denak euskeraz dira, Durk Gorterrena eta Mixa Bekerrena izan ezik. Orduan uste dut, alde horretatik ere aurrera pauso bat eman dugula, ez dugulako itzulpenik beharko, eta gehienak euskeraz izango direlako. Orduan, espero dugu, aurtengo egitera honekin gustora egotea, eta ea ikasteko balio digun, eta ea beste hitzaina mintzo polit bat izaten dugun. Eta hitzaldiarekin hasi aurretik, aurkezpentxo bat, segurenik ezagutuko duzue. Konturatzen ari gara gero eta fan gehiago dituela, edo fan desente dituela, baina Urtzi Urrutiko Etxea EITB-ko albistegitako nazioarteko atalburua da. Horretaz gain Euskalpeneko lehendakaria, berrian astebururo zutabe interesgarri badu, eta hor segurenik jasotzen ditu gaur azalduko ditugun gauza batzuk, eta orduan gaur aukera izango dugu horiek sakontasun handiagoz ezagutzeko, eta horretaz aparte harreman handia izan du gazte-gaztetatik hizkuntza gutxitutako komunitate ezberdinekin. Orduan bere ekarpenak eta bere esperientzia eta bertatik bertara ezagutzeko uste dute aukera bikaina dugula gaurko hau, eta honen bestez ekingo diogu 3. hitzaina mintzoni. Eskerrik asko Urtzi gonbidapena onartzeagatik, eta ea esaten dugu zuen. Eskerrik asko zuri binat, gonbidapena egiteagatik. Zorionak gauza hauek astea zaila izaten da, baina eustea askotan askoz gehiago, eta 3. egiteagatik, ausardiagatik ere, horrelako gaiak eta bagara bat gustuko ditugunak, baina beti uste dugu munduan bakartuta gaudela eta pozgarria da niretzako behintzat, plazer bat eta bertiko puntu bat ere, ona etortzea zidaz, Carmen Juliante, adibidez horrelako persona bat egon osten leku hau hartzea. Ipatu du gutxi gora bera, kazetaritzan eta Pen Internationalen idazle elkartean, eta pixkat adierazpen askatasuna ulertzeko oso zabala daukagu, eta argi izan da ez adierazpen askatasunaren eremu horretan hizkuntza eskubidek ere sartzen direla, hizkuntza bat galtzea dela azken batean adierazpen askatasunak urraketarik handiena ez larriagoa hizkuntza bera hiltzen baldin bada. Eta, esan bezala, aspalditik, ibiletan naiz pixkate etxetik kanpora eta kanpotik etxera, hainbat eta hainbat esperientzia ekartzen hurbilenetik hasita, pixkat Asturias, Aragoirak, gure inguruan, Europa mendebaldean, Frisian eta hizkuntza zeltikoekin, gero ekialderago, Balkanak, Ekialdormila, Kurdistan, Kaukason ere ibiltzen naiz, eta gero nire inkursioak ere Latinoamerikan, Afrikan eta India edo eremu horretan ere zer gutxi, baina zertxo bai. Baina, esan dagoa, hau
oso kurso interesgarria da, eta nik justu nolai planteatu zidanean, aipatu nion esperientzia horren ostean uste dut interesgarria zela hizkuntza gutxituak gero eta gehiago ikastea azkain, elementu bat geure manatzea eta helduko dugu ja igual hasieratik. Hau da, gutxi gorera edozein hizkuntza gutxituren helburua da gutxitu izatea, gutxitasun horretatik irtetzea, ez hau da, nolabait ere normaltasunera, normalizazio batera iristea, irten daiteke ere hiltzen delako, eta gutxitu izatea guztu dio nolabait, baina helburu izango litzateke dozein hizkuntza txikitan diardenez, beste txikia gutxitua, esan dezagun, mehatxatua erabiltzen inglesa, threatened language. Hau da, nolabait, eguneroko funtzio guztiak gure hizkuntzan egiterik ez baldin badugu, gure helburua geuk edo gure ondorengoek beste hizkuntza handi edo hegemoniko eta hiztunek bezala funtzio hori guztia gure hizkuntzan egin ahal izatea da, ez? Eta nolabait ere pixkat hortik joko genuke normalizazioaz ari garenean. Wikipedian ikusten duzu espainolez badago normalizazio linguistika terminoa, aldiz beste hizkuntzetan gutxi erabiltzen da. Bai inglesez, bai euskaraz hizkuntza plangintzari buruz dihardu, ez? Eta beste hainbat eta hainbat termino erabilitzakegu hizkuntza hauen eremuan hizkuntzak sustatu, bultzatu, indartu, beste hainbat ezagutzen ditugu. Ez dira denak gauza bera, edo ez dut uste gauza. Eta nolabait normalizazioa erabiltzen dugunean, elementu indartsua da, ez betiren normala zer den ez da behar esatu gabe, nolabait helburu finko bat jartzen dugu, beste gainetik hau da, egoera zehatz batera iristea, ez da izkun. Bestela esan da, enotakigu zer den ikusi bezala, Espainiako estatuan oso zabotako terminoa da, ez? Eta esan bezala inguruan ez beste, katalanekoa dute, galiziarrak ere bai, Asturiaren kasuan ere, baita Budalek ere ez da beti erakunde autonomiko batek edo, Xixon Budalakoa dauka, eta gurean ere badaukago euskarazko normalizazio hitza ez da gertzen, 82ko legean, gaztelerazkoan bai, eta gero fijatu ere, bigarren artikulu horretan ez nola euskara den argi legez ere eta inungo konpleju eta nabardunari gabe onartzen dugun, eta onartuta dagoen legal, 82tik, euskal herriak euskara du, berenezko hizkuntza, la lengua propia del País Vasco es el euskera. Punto. Bada ez bada ere, esan dute, bestelako eztabaidak egongo balira, hau gutxienez aspalditik konpondu eta onartutakotzat jo genezake. Hor, Europatik aurkitu dituen hizkuntza batzuk jartzeagatik jarri ditut. Goizean aipatu dut eta Bizkor Xamar pasatuko nahi gainetik behar bada gero tarte luzeagoa izateko. Gutxitu eta hegemoniko eta zari garenan askotan oso termino Europara dela. Afrikan multilinguismo oso ohikoa da hemen ez den modu baten, hau da, normalen estatuetako hizkuntza nagusi ofiziala garai bateko metropoliaren hizkuntza da, frantsesa, inglesa, gero gogotan da estatu hizkuntza bat, Senegalen Gulofera, Malin Bambara, Suahilira ekialdean, eta gero nazpitik herri bakoitzak ere bere izaten du, eta nolabait hiriburutik edo zenturtik eroztu nago hizkuntza gehiago jakiten dira, eta ez genuke esango gure terminoetan gutxituak direnik. Bakoitza badu funtzio bat, hau da zure hizkuntzan ez daukazu nolabait bizitzerik edo funtzio guztiak egiterik askotan, apenas dago kodifikatuta ere, edo oso gutxi erabiltzen da idatzian, baina nolabait, belan ez belan eusten dion eta funtzio horri eusten zaio eta nolabait gure parametroetatik kanpo ere dagoen elementua da. Aipatzen dela bakarrik, esan dute gure testimurua Europara da, eta nik ere pixkat Europako ikuspegi horretatik egingo dut. Europa aberats bat,
estatu nazioak ere eratu ziren lekuan hizkuntza bat ezarri eta beste batzuk gutxitu ziren lekuan. Ikusi dituzen hizkuntza horien artean, nik uste argi xamar, eta asmatuko genuela zeintzuk hartuko genituzken gutxitutzat eta zeintzuk hegemoniko edo nagusitzat, ez. Nik egindako bereizketa ez dakit ados zegoen zinaketen zuek eta ez. Alemana, Nederlandera, Hungaria edo Finlandiera hizkuntza normalizatuak direla esaten badugu, uste dut ados egongo garela. Eta gutxituen tartean dauden bost horiek ere, katalanetik samierara, nik uste dut argi xamar dagoela, ez batzuk oso handiek dira, katalanak ere 10 milioi hiztun eta samierak milaka gutxi batzuk, baina denak ere gutxituak. Eta gero, bai, denak den ez da zurita beltz, Estoniera, 25 urte pasa dira Estoniak independentzia lortu zuenetik, nolabait, etzen hegemoniko orain iruditzen zait baietz. Faroera, Faroe uhartetan jende gutxi bizi da, baina denek egiten dute Faroeraz, eta nolabait, nik uste dut beraiek hartuko luketela hizkuntza normalizatutzat ez dute estaturik, eta beraz, orain badire funtzioren batzuk Danimarkeraz egiten dituztenak. Hor badago aldea adibidez, Danimarkareko beste kolonia ohi bat Islandia da. Biak ere saiatu ziren Bigarren Mundu Gerra eta ostean independentzia lortzen, Islandiak lortu zuen eta Faroe uharteek segitu zuten nolabaiteko Danimarkaren soberaniapean. Eta oraindik nahiz eta oso hizkuntza zabaldua den eta uharte nagusi den, hedabideetan eta Danimarkerak badu garrantzi. Eta, Nederlandera, ziur aski hizkuntza normalizazioz ari garenean gutxi aipatuko dut, baina Belgika behar bada eredu argienetako bat ez. Belgika 1750ean jaiotzen da, eta frantsesa da nagusi 19. mendean.